Kaixo nire super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen, super sekretuak aplikatzen, espero dut baietz. Gaurkoan genetikari buruz arituko gara, badakizute zer dan genetika? Gure informazio guztia, bai jaiotzetik dugun informazio guztia. Gure geneak ez dira beti behin betiko gelditzen. Garuna bezala aldatzen doa, bai moldatzen doa eta ez bakarrik txikitan. Momentu jakin batean, gen batzuk, hau da informazioa daramaten horiek, martxan jartzen dira. Eta beste gora batzutan beste gen batzuk martxan jartzen dira. Gaur egun, inguruneak gure genetan duen eragina ikertzen duen zientzia epigenetika da. Gelditu nerekin sekretu guztiak ikasi nahi baituzu. Aurrera super txikia eta super familia. Ezaztu, trilogia ederronetan topatuko dituzula super sekretu guztiak zure bizitzan ja txiki-txikitatik aplikatzeko. Zerta zaude itxoiten aita mamona edo dena delakoa? Jada genetikak ez du gure patua kontrolatzen. Ikasi dugunez, pentsamendu berriek badakizute iten dutela zelulei proteina desberdinak sorrarazi eta askatzen dituzten kimiko horiek baitare gen desberdinak martxan jarriko dituzte. Hona hemen galdera eta superboterea. Zergatik egoera zehatz batean gen edo informazio zehatz bat martxan jartzen da eta beste egoeratan bestea? Jakin ezazu, emozio negatiboak denboran asko errepikatzen direnean, gen konkretu batzuk aktibatzen ditula, hain zuzen gaixotasunari irekitzen zaion bidea. Eta alrebes, maitasuna, pakia, lasaitasuna, emozioiek ze gen ustezu martxan jarriko direla. Informazio honekoak ez da? Eta gorputzak modu polit batean lan egingo du. Beraz, guk joera dugu beti berdin pentsatzeko, ekintza berdinak izateko, eta egunak berdinak dirudite. Gen berdinak aktibatzen ditugu. Orain informazio hori jakinda, emozio ezberdinak, pentsamendu berrietatik hasita, beste gen batzuk martxan hasiko dira. Eta nola pizten dira emozio ezberdinak? Pentsamendu ezberdinekin. Ezaztu pentsamendu bakarrarekin emozioa pizten dela. Eta ez du zertan erreala izan behar. Buruak, garunak ez du bere isten, gertatu den edo ez sentitzen duzun heinean, orainean, pentsatuko du hori erreala dela. Beraz, zientziak gaur egun argi eta garbi ikertu du emozioak gure gorputzean aldaketak sortzen dituztela. Beraz, bidea badakizu. Gogoratzen zean gure azken buru edo espazio horretan aukera guztiak existitzen zirela, hortikan aukeratu behar duzu zure bizitzan desio duzuna. Eta ekintzak martxan jartzeko asko laguntzen du irudikatzeak, jada erreala balitz bezala sentitzea. Beraz, proposamen bat egingo dizut. Zerrenda itzazu hiruzpalau desio eta hasi zaite bat aukeratzen. Eta gauero loak hartu baino lehen, irudikatu zazu zure barruan egia izango balitz bezala. Jada, zure bizitzan nahi duzun hori, edukiko bazenu bezala, sentitu. Adibidez, ze gertatzea nahi duzu.
demagun pixka gehiago hasi nahi duzula, ezta? Sentitu zure burua jada pixkatxo bat altuagoa zeanean zer sentituko zenuke eta horrela sentitu. Edo nahi dituzula baloiarekin 20 toke eman bakarrik 2 emate dituzulako, gauean, jak, entrenatu zazu irudikapen hori. Eta egunez, entrenatu baloiarekin. Zer gehiago, adibidez, gitarran hasi zea eta hobetu nahi duzu, iruditzen zaizulako makalzoa zela. Gauero, buruarekin jozazu abestitxo bat, bikain. Edo lagunekin bolada txarra duzula edo, eta irudikatu lagunekin zu oso gustora, bata bestea laguntzen, primeran pasatzen dezuela. Ados, hasi, aukeratu bat, eta irudikatu gauero, eta sentitu egia izango baliz bezala jada zure bizitzan. Ea nola sentitzen zean. Elkar banatu idazu hemen, eta oso gustora irakurriko dut. Aurrera super txikiak eta super familia. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta keman, ban, akabu bako,